Bueno, ba, jarri dugun salaketa honen oinarrian delitu bi ikusten ditugu. Delitu horiek izango lirateke prebarikazioa alde batetik eta bestetik malbertsazioa edo diru publikoak erabilera ezegoki batera bideratzea. Eta honen oinarrian zubi honetan gertatu denak argi eta garbi erakusten digu alde batetik prebarikazioa egon dela gure ustez. Jakinik beharrezkoa etzala zubi hori egindalako, azkenengo muturre arte gainera, eta bestetik diru publikoa modu desegoki baten erabili dela, ba, bistakoa da baita ere. Zubi hori 20 urtetan gitxienez erabili gabe egongo dela diotelako, eta egunen baten zubi hori erabiliko balitz, parean egitekoa diran beste zubia erabilerei gabe geldituko litzatekelako. Orduan kasu baten zein bestean diru publikoa zentzu gabe xahututa egongo litzateke. Eta hori izango litzateke, salaketa honen oinarri legala, esan nahi du. Gainera, adifet, obrarekin jarraitu zauen naiz eta jakin, bai, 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 jarraitu eta hasi. Guk salatzen duguna da, ez bakarrik obran zehar, baizik eta obra hasi orduko, Adifek eta Fomento Ministerioak argi eta garbi zeukatela zubi hori etzela erabiliko eta beste bat egin beharko zala haren aldamenean.